bizitza aldatu nahi zenuke? Triste zaude? Jenteak kaletik burla egiten dizu? Entregaiaren bronkak entzutea zazpertuta ez da? Ajea gorrutu duzu, pajaro! Ba, altxa hoetik! Altxa motel, altxa! Zuretzako gaur ekarri dugu, zuretzako! Kendulelo arpegi hori motel! Atxur glasez! Pozik bizi nahi baduzu, jantzitzazu, atxur glasez! Utzi negar egiteari, utzi behingoz eta jantzi, atxur glasez! Super atxur glasez! Tabernako gatza eta piperra izango zara! Naizta bakarrik egon, jentartean zaudela usteko duzu! Teknologia berrienak erabiliz sortu ditugu gure atxur glasez! Zeui, ze Xbox eta ze Kristo, gu gara Euskal Kirol Nazionala virtual egin dugun bakarrak. Ardoa gustoko espaduzu, gainontzeko edari virtualak ere baditugu. Garagardoa, sagardoa, txakolina, edo patxarana. Edanda zaudela usteko duzu, atxur glasez. Alkohol tantarik ere ez duzu edan. Hala ere, Jesu Kriston makatza daramazula usteko duzu. Guztia hau ordea, errealitate virtuala baino ez da. Amama Julita baino astiroago zoaz eta... Eta kontrolen bat harrapatu ezkero... No problem, señora gente! Harmanari zure bizitza penagarria kontatuko diozu, eta berak astebururo egiten duena egingo du zurekin. Hala ere, zuk inusente horrek zure laguna dela usteko duzu. Eun material birziklatu egina, zuak ere gizkaltzen ez dituen betaurrekoak, hauek bai betaurrekoak, gogoratzen alduzu zure auzokide itxusia, honelaxe ikusiko duzu. Puntako teknologia, Afganistanen ere erabiltzen dituzte, atxur glasez. Zure txakurra burumakur ikusten duzu, berarentzako ere atxur glasez. Betaurreko hauen teknologiaren ezaugarri nagusia, argiak dira. Denok dakigu, animaliei burmuina gelditu egiten zaiela, argiz bi zuzen batek begietan zast egiten dienean. Baina gure kasuan, hau, ikaragarria da, ikaragarria. Hau da, edanda zaudela, ematen du, beretan harrigarria da. Sortzen den efektua. Gizakiak egindako aurkikuntzarik handiena izango da hau gurpila eta penizilinaren aurretik. Benetan, harrigarria da, benetan. Nik pare bidauzkat. Kristolako dirutza aurreztuko duzu tragotan. Atxur glasez, ha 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 ha! Jarri oilasko alabean eta aztu zure arazoak. Aprobetxatu momentua. Carpe diem lagun, gora bizitza! Eta egizulo potolo, bihar ez duzu ajerik edukiko eta 2 kilo terdiko oilaskoa da sabeleko pixu guztia. Atxur glasez! Eta lehenengo 50 deientzako pari, Fardosoka 2000 betaurreko euskarri teknologikoa. Zure betaurreko maiteak erortzea galaraziko duen euskarria. Egiozu barre murfiri. Zeuk erabaki, iragana edo oraina.